iruda matxo. Izen fina dakate, baina geho hemen. Kale bastar batien hor aldatu berrata. Ne uste gero nor taberna bat egongo zela eta hemen Eliza onduan, osea. Bi serie egin naiz grabatzen behikin. Lehenengua, eta azkena. Lantaldearekin gustora sentitzen naiz, batez ere aktoreekin egia esan. Zuekin ere bai, bueno. Zuekin guztiokin ez. Egia esan, Lander arretxeekin pixkadia kokotean jo nago. Bai, ostra. Egunero, bueno, astebururu ekartzizkiogu tortilla patata bokailoa. Pasatzen dut kriston gozea. Osea, kriston. Baina ez dituzu janbokadilloak? Bai, baina niri gazta ze gustatzen. Eta eske, esan diot Landerri, beti esaten diot. Gazteri gabe, xoloma gazteri gabe, eske edo zer gauza, vegetala gazteri gabe, dena gazterekin. Osea, darmat, asteburu guztia ez dintela ezer jan, osea. Eske, zena ez duitea, osea, men bakoitza ditu bere guztuak, vegetarianoak ez dakizet, eta tal, vegano, besatek gazta ez dula jaten. Beste, hola ezin da, nik eskatzitu bokailuak, eta ona. Baitu, lantalde teknikoak badauka berea, ez? Baina, batez ere, einaut gantxegiren dibismo horrek, ni krispatzen hau, nahiko. Ze, ezakit, osea, nik ez dut horrela lan egiten, eta niri horrek, ateratze egite, bai. Baina, ze, aserreago edo, ze? Ze? Ez da zerreteko mokua. Se pasa ba. A ver, hemen esan zen iguten, egongo ziela kriston facilidade pila bat. Egongo ziela, pues, albornozak koloretakoak. Ta albornoz txuriak ekarritu zute bakarrik. Baina, ez maz gukere aldi honaiten dio, gila saitu da. Guztiak bokaioa jaten dugu, eta berak ez, adibidez, eta azten da gauzak eskatzen, ze berak pentsatzen du, berak buruan sartuta dauka, berak aterako duela webseria aurrera, ze bera da, famatua edo ez dakit, eta ez gaude maila berdinan lanean, eta hori gogorra da, niretzat. Baina bai, bueno, ondo. Itzein berdia gauzak, oain, argi eta garbi, osea. Ni bintzat, gaur aserren niek. Lasai, tio. Lasai, lasaitasunak hemen ez diago eserriten. Lasaitasunak nuntzioken polloen, hortziok lasaitasunak. Bertuzak, ukere ezkenean talde mugatu gaituk eta aldizkiunak gauza egituz. Mugatua baldin mazate, jun beste leku batean. Bari ez du balio etorri eta esatea, bueno, kristola nahi dezu, bakit ez dela kristolana. Eta ematen hori ala zaintzauen eta ardura hori mandiate eta nik bestera bat etenet. Einautekin eta txonanekin ondo, baina edurne jartzen hau super urduri, osea. Zergatik? Nagolako bere munduan denbora guztia. Osea, derrepente desagertzen da, ezakigun montagon, galtzen ditu paperak, esate ditu gauza batzuk ez dituala ezer ulertzen eskeza konektatzen benarekin. Jo, senditzen dut ez genekien gogorratzen izanerako. Eske zaintzaren rollo hori, eske hemen ez dut funtzionatzen asko. Hasta los cojones ya. Hasta los cullones. Hasta los ovarios. Dena nahi zutena. Bino ja, nahikoa da. Vale, markatu, Orduan, mezu hau, helarazi nahi diot, pixkat Landerri, baina baita ere, bestei, orduan, Lander, Kepa, Unai, eta besteak, zer demontretara jolasten ari zarete, nahikoa da, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Ez dut zimakea. Da kriston karga nintzat. Bueno, eskerrak ondo ordaintzen dizu egun behintzat. Horregatik, bestela ez dut egiten,